Jon Bakero, zuzea orduan Peñako Trikiti presidenta, ez? Eta gaur bigarren urte hurrena ospatzen duzu. Hogeita zeiten ingen un baino, bueno, azte bete beratu behin deo, zati Ferraleko partidua kampuan izan deo. Ja. Bueno, eta negu betean gaur suerte ikaragarri izan duzu, ez? Seguro legez. Euraldia detikan, nire nun espero, ez? Zati, hasi eran, bueno, biazteko, azkeneko biazteko euraldia oso txarra izan da. Ja. Goizian neon, Gero batxein da, eta jente pilatzen, hori guztian, zuzikuto jente pilatzen, pozin, no? Eta Baskarian ere, ezakit, ikzen bat espero zenuten zuek, baina hemen ikusten dian da berroita mar, zama zaudete? Enderu hori dama bostaudete. Bueno, oso ondo dago hori, ez? Oso, oso, lehen balik izateko oso ondo, oso gustora. Horren gero muztxapelketa bat egu du, eta gero erran partida proiektatuko. Bai, horri igual jende gehiago etorriko da, kaletik eta... Seguro, barra ere ikustez jarri dezuela. Barra txik jarri dugu esena. Claro. Zerrateko bintzat. Claro, claro. Ambiente mika jartzeko dide, bai. Oso ondo, pozik zabete orduan ospakizuna nora di joan? Oso pozik, dena ondo ari datertzen da oso pozik. Eta urtean zehar ere dinamika hona daukazue? Urtean zehar ere ikusianak abiskatakin. Gero ez da gehiago egia buitzen. Berritea gehiago, eta bazazka azkide bakarri gehiago. Eta abiskanak gaur etorri alda, bat ema realetik edo. Ez. Ez da bat egon, raro, Madrid egon ez dute, eta, raro, ezin dute jokala nintzen eta ez dutorri. Asmoa zer da, urtero zerbait egitea? Asmoa da urtean zoze, olako ospakizun bat egitea hori da, gure asmoa. Gero debai festetan eta zoze bat antolatzen dut, eta emendik aurra espero egiten guen dira. Hogeita mazazpi bazki ezatea, baina gehiago izan nahiko zenukete, edo ez dut zeukaztu alako? Denetzako irekitza zue bazkin izateko, hori... Ja. Ondo pasatzeko gokin nahikoa da. Irailean eten dugu batzar nagusia eta urtean beti gutxinez bi urteera antolatzen ditugu bi urteera. Nen urtean lau egin genitu, zati dinamika, ekipoaren dinamika oso nahi zantzak. Baina arte ne uste dut, balikaz eta bingurako pridalia bakarrik dugu. Bueno, baina fuerte hasi zineten eta fuerte zabiltzatela ematen du, ez? Ematen du, eta gainea jentia gustora ikustela da dalo, eta a ber, antolamentu dintik abez jentia gehiago, bazki egiten dut, horren asuma da bintzat. Bueno, ba, pozgarria da eta zorionak eta hola segi. Emin esker, emin esker.